Kurtso politikoa hasi dugu jada, martxan gaude. Eta pasaden zentzu horretan, pasaden astean politika orokorreko plenoa izan genuen. Eta bertan, alderdi politiko ezberdinak aurreko kurtsoaren balantzea egin ahal izan genuen, baita aurrera begirako erronkak partekatu eta iruditu ere. Zentzu horretan, esan bar dugu, EH Bilduk Pradales lehendakariak egin zuen diagnostikoarekin oroar bat egiten dugula. Ez ditugu garai erresak bizi, jakina da, eta mehatxuz josia agertzen zaigu agertoki bat dugu aurrez aurre. Testuinguru globala hankaz gora dago, eta gainera, ondoan ditugun estatuen egoera ere ez da asko sobea. Horregatik ez dugu ulertzen, lehendakariak egindako diagnostiko hori oinarri bezala hartuta, gero, konpromesu argiak ez hartzea, ez? Hildo horretan. Horren aurrean guk, eskaintza politiko sendoa eta elkarlanerako borondatea adierazi genion aurreko ostegunean. Izan ere, ultraeskuinaren mehatxua dugu parez pare. Horregatik, nazio gisa, alderdi ezberdinen arteko akordio indartsuak egin behar ditugu lehenbailen. Horrela azaldu zuen gure bozeramailea den Peio Otxandianok. Harentzat, akordioak behar ditugu herri honek dituen erronka handiei aurre egiteko, eta 4 lehentasun zehaztu zituen. Hezkuntza, euskara, nolabait administrazioaren modernizazioa eta klima politikak. Gainera, beste ardatz batean, diferentzia politikoak izanagatik ere, akordio partzialak erdiesteko saiakera egin behar dugula aldarrikatu zuen. Eta eztabaidak ireki beharko genituzkela 2 gai edo 3 gai hauen inguruan. Segurtasuna bartetik, industria politika eta osasungintza. Eta bestetik, gaur egun dugun krisi handinetako bati ere erreferentzia egin zion. Otxandianok argi utzi zuen etxebizitza politika eraldatzaileak behar ditugula. Gobernuak lidergo erakutsi behar duelako eta jakin behar dugu, hemen lehentasuna ezin dela izan eraikuntza enpresei mozkinak bermatzea. Eta gure lehentasuna etxebizitza parke publiko handia sortzea izan behar duela. Eta azkenik, alderdiok urgentziaz lan egin behar dugu estatus politiko berri bat adosteko. Itun politiko berritu baten proposamena jarri behar dugu mahai gainean. Gure identitatea nazio gisa ditugun eskubideak blindatzeko behar beharrezkoa delako. Estatuko eskuin muturraren mehatxuaren aurrean ezinbestekoa delako. Gure proposamen integralaren aurrean, oraindik ez dugu gobernua ikusten nolabait egoeraren larritasunari tamaina hartzen. Baina, edonola ere, EH Bilduk herri honekiko konpromesua erakusten jarraituko du, konpromiso hori hartzen dugu, eta ekarpenak egiteko borondatea gauzatuz, hurrengo hilabetetan zehar beste hainbat ekimen jarriko ditugu mahai gainean.